Demon, egun ona paseo, gabonetarako pariek erosi, eta... Lagunak agurtu ere. Lagunak agurtu. Kaleratzen ari diren beste batzuk ere badaude, eta guk gurea kaleratzen. Atzeden hartu, familiarekin egon, lagunekin egon, eta gero diska berriarekin hasi. Bigarren urterako lana, ezta? Bigarren lan horretan hasiko gara, gogotsu. Uztailan Bilbao BBK Live-en egongo gara. Oso posik. Eta ez da ilusioz, eta ber hori jarritzen dugun lana egiten, eta ber zelan bat horren duke. 2020 urte honek jarriko dizkugu gauza oso honak. Bueno, Tori, talo bero beroa, eh? Talo bero. Eta honekin. Eta honekin.